Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaurkoan, ekainak 13an elkarrizketa bat izango dugu Jose Mari Iturralde idazlearekin. Bere azken liburua aurkeztera etorri da, Jamekako neska. Ondoren, musika on programan kontzertu batekin utziko zaituztegu. Baina, orain, beti bezala, az gaitezen egunarekin, gaurko efemerideekin. Gaurko egunean ekainaren 13an, 1813an, Jose Bonapartek Espainiar estatua utzi egin zuen behin betikoz. 20. mendearen bigarren erdialdean berriz, 1983an, Pioneer 10 ontzia eguzki sistematik kanpo biletako lehen objektua izan zen. Bertan, mezu bat zeraman estralurtar zibilizazioai bidaltzeko. Gaurko titular nagusiak errepasatuko ditugu orain. 16 ikastetxetako 1923 ikaslek bide hezkuntzako eskola lehiaketan parte hartuko dute, marrazkiak eta sloganak eginez, haur eta lehen hezkuntzan segurtasuna sustatzeko. 2019ko Sanferminetako supinazoa La Pamplonesak jaurtiko du. Solana kontseilariak eskertu egin die eskolaen parte hartzen ari diren irakaslei Nafarroako eskolan berdintasunezko hezkuntzaren alde egiten ari diren lanagatik. Nafarroako gobernuak iragarri du hurrengo astean Arga 5 itoitzeko urarekin ureztatuko dela Aguas de Navarra emakidadunak baieztatu duen bezala. Nafarroako ubidearen lehen fasearen handitzearen inguruan, azken egunotan, gobernuaren konpromiso falta adierazten zuten herri berriak gezurtatu ditu Elizaldek iragarpen honekin. Nafarroako gobernuak medikuntzako ikasketak baimendu ditu Nafarroako unibertsitate publikoan. Aurre inskripzioa epe arruntaren barne egin ahal izango da datozen egunotan. Pedro Errasti nefrologoak medikuntzaren praktika onenaren Sánchez Nikolai 10. saria jaso egin du. Aste honetako agenda ere pasatuko dugu oraingoan. Gaur arratsaldean Ziudadelan panoptiko erakusketa egongo da Labea aretoan. Gaueko 9:30 arte izango da eta sarrera librea. Gaur arratsaldean ere Maili Zubeldiak kontzertua emango du Erraldoion txokoan. Arratsaldeko 8:30, sarrera librea izango da. Bihar arratsaldeko 8:00 dantza kirolak ikuskizuna izango da Atarrabiako kulturetxean. Sarrerak 3 euro kostatuko ditu. Larunbatean berriz, Napardez filmaren proiektzioa egongo da Zaldiko Maldiko kultura elkartean eta egileak ere bertan egongo dira. Arratsaldeko 7:00 izango da eta sarrera librea izango da. Amaitzeko igandean, goizeko 11:00 arratsaldeko 2:30 arte, artea eta abstrakzioa tailerra egongo da Iruñeko Ziudadelan Armen aretoan. Sarrera librea izango da. Gaur, ekainak 13ko azal nagusiak errepasatuko ditugu orain. Diario de Navarrak bere lerroburu nagusian proces epaiketako akusatuek biktimismora jo dutela azaltzen du. Epaiaren zain dagoela orain eta forren abokatuak epaiketak garantia guztiak izan dituela gaineratzen du. Ondoko titularrean, IAT berriak Uharten eta Kordobian egongo direla argitzen du.
Argazki nagusian berriz, La Pamplonesak txupinazoaren jaurtiketa lehiaketa erraz irabazi duela titulatzen du. Beheko titularretan, selektibitate probari buruzko albiste bat dator, 96,49ak aprobatu duela, adiraziz. Bestalde, Bilduk kalean PSN-eri presio egin diola aipatzen du eta Ruben Garziak osasunan jarraitu nahi duela aipatzen du ere. Bestalde, Diario de Noticiasek berriz, bere titular nagusian, geroa baik PSN-eri udaletan gerta ditekena gobernuan eragin dezakela abisatzen diela azaltzen du. PSN-ek Bilduri legealdi osoan zehar laguntzen mandiola gaitzen du ere. Ondoko titularrean, Nafarroako ikasleen 96 baino gehiagok selektibitatea gainditu dela azaltzen du. Argazki nagusian berriz, Na Pamplonesak txupinazoa zuzenduko duela azpimarratzen du. Ezkerreko titularretan, Uhartek IET bat hartuko duela azaltzen du aretako poligonoan. Eskola UNESCO sarira nominatuta dagoela aipatzen du ere. Bestalde, Nafarroako urak apirilean Peraltako zona ureztatua amaitu gabe duela esaten du. Gainera, prozeseko persoen alegatu finala azaltzen du ere, eta azkenik, Jarota kaleko bizilagunek kalean utzikariaz eta droga trafikoaz kezatzen direla nabarmentzen du. Gaira egunkariak bere portada nagusian, independentistek epaiketa dialogoa rebindikatuz itxi dutela nabarmentzen du, eta epaiketako argazki bat ageri du ere. Eskuineko albisteetan, PSOE independentisten abstentzioarekin investidura lortzeko nahia adierazten du, beherago, Iñaki Iriondoren komentero bat ageri da, Decide el paracaidista tituluduna, eta azkenik, Euskaltelen komiteak direktiboen kaleratzei uko egiten diela aipatzen du ere. Beheko titularretan, Aritz Intxustaren erreportaje bat ageri da Eskolaeri buruz, eta UNESCOren sari baten nominazioa aipatzen du. Azkenik, Josemari Gorrotxategi hil egin dela azaltzen du ere. Berria egunkariak aldiz, bere portadan prozesu epaiketako titular nagusia ageri da, auzia politikara itzultzeko eskatuz amaitu da epaiketa titularekin. Gainera portada osoan presoen argazkiak ageri dira eta bakoitzak esandako esaldi nabarmendat bat azpimarratzen dute. Beheko albisteetan, Gipuzkoako zaharren egoitzen konpontzeko bileran aldundia azaldu ez dela diote. Gainera, Chris Frommek femurra utzi duela eta turrean aritu ezingo dela nabarmentzen dute. Bestalde, Arriagan Usandizagaren mendi-mendilan opera ekenaren 20an estrenetuko dutela eta, azkenik, La Pamplonesak aurtengo San Ferminen txupinazoa botako duela aipatzen dute. Euskal Herria Irratiko portadarekin amaituko dugu, bertan, ibilgailuen azterketa teknikoa egiteko 2 gune berri zabalduko dituztela, Iruña herrian nabarmentzen dute, gainera, Eskolae programak UNESCO saria eskuratu dezakela azpimarratzen dute, eta azkenik, Maili Zubeldiak erradio txokoan zimurrak baleki lana aurkeztuko dola aipatzen dute. Eguneko albiste nagusiak azalduko ditugu orain. Uharterekin hasiko gara. Aurtengo festen kartel lehiaketa martxan da jadanik. Irailaren 14tik 22ra ospatuko diren anaitasunaren jaietarako kartel lehiaketa martxan da. Udaletxeko bulego orokorretan aurkeztu behar dira lanak eta epea ustelaren 19an amaitzen da. 600, 200 eta 100 euroko sariak irabazi daitezke, informazio gehiago Uharteko udalaren webgunean. 2019-2020 ikasturterako ikastoretarako eta musika eskolako matrikulazioak egiteko izen emeta epea ireki egin da. Kultura, gazteria, gizarte zerbitzuak eta musika eskolak 2019-2020 ikasturterako eskaintza argitaratu dute. Izena emateko lehenengo epea ekenean zehar izango da, animatu eta parte hartu. Noenekin jarretuko dugu orain. Ekinaren 23an, Noaingo 29. herri krosa ospatuko da. Noaingo foru plazatik hasiko da lasterketa goizeko 10etan eta leku berdinen izango da amaiera. Izena emateko epea ekinaren 22 arte izango da, parte hartzeko esteka eta informazioa Noaingo udalaren webgunean ageri dira. Iruñarekin amaituko dugu. Entzierrilloa ikusteko paseen zozketa egin zen atzoko egunean, 1400 pertsonek jasuzten atzo mezu bidez zozketa irabazi zuten albistea. 350 pase zozketatu ziren, 175 pase bikoitz eguneko. Ekenaren 17 eta 21 artean lortu ditzakete Kondestale jauregian nana edo honen kopia aurkeztuz. Paseak eskuratuko ez balira, ekenaren 25 eta 26 manatuko litateke listan zeuden pertsonen artean.
Sanfermin gogoan taldeak Argentinan egindako bira onuragarria izan dela adierazi du. Atzo egindako prentsaurrekoan taldeak Argentinan egindako biraren balorazioa azaldu zuen, non Maria Servini epaileak istuitzen duen kereilari batzeko eskakizuna aurkeztu zuten. Frankismoaren biktimek aurkeztu zuten kereila hau 2010ean, eta diktadura garaiko krimenak ikertzea eta errudunak epaitzea du xede. Merkataritzarekin hiriago ekimena Mendillorrira iritsiko da gaur arratsaldean. Tokiko komertzioa sustatzeko helburua duen ekimen honek, janpinak, puzgarriak eta aktuazioak elkarreko ditu. Arratsaldeko 4:00 7:00 arte izango da eta ostiralean Donibane, Ermita-Gaina eta Mendebaldea auzoetara pasako da. Programazio osoa Iruñeko udalaren webgunean aurki daiteke. Goizean eguzkitsu, arratsaldean bero lainoak garatuko dira eta baliteke zaparradaren bat botatzea. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da arratsalde aurrera joan ala iparraldera aldatuz joango da. Temperatura maximak gutxi edo nahiko igoko dira. Ostiralean egunaren hasieran eta amaieran zeroa tarteka lainotsu egongo da. Eguerdi aldera ostarteak zabalduko dira. Arratsaldetik aurrera zaparradaren bat bota dezake. Ipar haizean nagusi temperatura minimak gutxi igoko dira, maximoetan aldaketarik ez. Gaurko elkarrizketari emango diogu pasoa orain. Arratsaldeon, gaurkoan Jose Mari Iturralde idazlea edukiko dugu gurekin, bere azken liburua Jamaikako neska aurkeztera dator. Kaixo, Jose Mari, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ondo, eta zu? Oso ondo, primeran. Pres badima zaude, hasiko gara? Bai, nahi zunean. Jamaikako neska esan bezala da zure azken liburua. Kontigo zu pixka bat, nondik norakoak liburuaren argumentua. Bai. Bueno, Jamaikako neska, hasteko esan behar da, novela bat dela, eleberri bat, beraz, fikzioa da. Naiz eta bertan kontatzen diren gauza asko gertatuak diren, historikoak diren, baina ez da ahaztu behar fikzioa dela. Jamaikako neska protagonista neskal bada, existitzen ez dena, ze askotan egun horietan nahi ez batean da bestean aurkezpena egiten, eta galdeziat, existitzen da, benetakoa da. Bueno, novela da eta fikzioa da, beraz da nik asmatutako personai bat. Eta, neska honek, Jamaikako neska honek, bere bizitza kontatzen digu. Alde hortatik izango litzateke autobiografia beak kontatzen duenez, baina nola novela nik idatzi dieten da bere biografia, beraz. Liburuan barruan sartzen danak irakurriko du neska batek bere bizitza kontatzen dula, alde hortatik autobiografikoa litzateke, baina novela nik idatzi denez fikzioa da esan bezala. Orduan izango litzake nik idazten dut neska baten biografia, naiz eta beak kontatu autobiografia bezala. Historia asko daude tartean, eman dezagun 20 urte, 40 urte, ez da zehazki esaten zenbat irauten duen, 40 urte, 35 urte, bizitza kontatzen da, neska horrek kontatzen du jaiotzen danetik Jamaikan, gaur egun arte, ze novela gaur egun arte ailatzen da Euskal Herrian. Jamaika, Estatu Batuak, Mexiko, Argentina, Peru, Espainia, Frantzia, Belgika, Inglaterra, Holanda, eta eskenean Euskal Herria. Mundu erdia rekorritzen du, baina eskenean bukatzen da Euskal Herrian. Liburua irakurtzen duena jakingo du zergatik datorren Euskal Herrira, ni pixkat hemen aurreatuko dut, esango dut, bere aitona amonak, familiaren erdia beraz, Euskaldun jatorrikoa dela,
eta beste erdia holandesak. Jamaikako neskaren aita, euskalduna, erbesteratua, arazo politikoak eta gora bera dela, Mexikoa aldein zun, han ezagutu neska holandar bat, hipismoen garaian erdi hipi bolada ziren, eta orduan handikan Jamaikara jun, eta han jaiotzen da gure protagonista Daphne. Gero ikusiko dugu gurasoak banandu indirela, separatu indirela, baina gure protagonista jaio da eta horrazten da bere novela. Esan duzun bezala, Jamaikak kokatzen duzu historia, baina beste hainbat herrialdetan ere bilatzen da Daphne, protagonistak, baina esan duzun bezala, beti Euskal Herrira bueltatzen da. Bai, hori azkenean, novelaren azkenean, bueltatzen da Euskal Herrira, eta ez hori bakarrik, pentsatzen du Euskal Herria gaur egun, etak abisatu duenean ja gehiago ez dula hilko, armak utziko dituela, iruditzen zaio Daphneri leku aproposa litzatekela Euskal Herria etortzeko, bertan instalatzeko, eta aldi berean bere arbasoen, bere aitona monen historiak eta berreskuratzeko. Orduan, naiz eta mundu erdia errekorrituta eskenean pentsatzen du, Euskal Herria munduko puntu importantea eta garrantzitsua dela berarentzat eta akaso hemen geratuko dela bizitzen. Ez da lehen aldia Euskal Herriari buruz hitz egiten duzula zure bibliografian, eta oraingo honetan garai batean idatzitako liburuak ikusita eta oraingoa pasa diren gauza guztiak ikusita, beste perspektibatekin landu duzu hemengo afera liburu honetan? Bai, ez dakit, Euskal Herrian gauden euskal idazleok ia gehienak esango nuke denak, azken finean Euskal Herriari buruz hitz egiten dugula, modu batea bestea, ezkea libratzen hortaz. Nik ere ia nire liburu guztiak, nire eleberriak, ipuin bildumak eta Euskal Herriarekin daukate lotura bat. Nik novela asko dauzkat idatzita, nun protagonistak Euskal Herritik kanpo kokatzen diren, bai Inglaterran, edo Errusian, edo Finlandian, edo Ameriketan, baina nolabaiteko lotura daukate Euskal Herriarekin, ez? Hemen aldea diferentzial izateke kasu honetan, gure protagonista naiz eta jatorriz euskalduna ez izan, kanpotik Euskal Herrira bueltatzen dela. Nire beste liburutan normalian protagonistak izatezien euskaldunak arrazoi batengatik o bestengatik kanpoa joatea behartuta daudenak, esate bateako Hyde Parkeko islaria protagonista euskaldun bat zan, Inglaterra, Londresea joaten dana eta bertan gehatzen dana, ez? Izua hemen gauza bera, protagonista euskalduna zan, baina arrazoi batengatiko bestengatik Errusiara eta gero Finlandiara joan beharra dauka, ezin du bueltatu eta han geratzen da. Justu hemen alderantzizko kasua ikusten da, ez? Kanpoan jaiotako neska bat, azkenean Euskal Herria etortzen da, hemengo girua ikusten du eta pentsatzen du egoki litzatekeela bea hemen instalatzea. Liburuarekin pixkat jarraituz, novela hau, novela fikziozko novela da, baina egitura kuriosa da, zeren istorio laburrak dira denak interlazatuak historia berearekin, badirudi ez daukatela antza askorik, baina azken finean dago nola hilo konduktor bat, denak biltzen dituztena. Zer dela terabili duzu egitura mota hau? Bai, egitura da, alde batetik lehenago esan duten bezala autobiografia da, beraz dago ari bat, bizitzaren arila kontatzen du bere protagonistak, Daphnek, baina beste aldetik egiturai begiratuz esango genuke egitura dela poliedrikoa, alde edo faceta edo arpegi asko ditu, historia mordo bat dago, hemen lehengoan esaten beste aurkezpen batean, Daphne hau dela gaur egungo Sherazade famatua, badakizu liburu klasiko hartan 1000 gau eta gau bat gehiago bazegoen errege bat, nun Sherazade emakumeura hartuzun, eta gauero, ohean, Sherazade kontatu behar zion historio bat. Eta historia bukatu ala, urrengo egoizian lepoa moztuko zion hile egingo zuen. Orduan, Sherazadek
trikimailu bat asmatzen du, hasten da historia interesgarri bat kontatzen, eta orduan bukaera iritsi baino lehen eten egiten du, urrengo egunean kontatzeko. Horrela beak bizitza salbatzezun, bere bizia salbatzezun, eta zeukan egun bat gehiago, eta urrengo egunean gauza bera bukatzezun bezperako historia, beste batekin hastezan, eta bukatu baino lehen, orduan nik halako egitura bat jarri diot novela honi, eta protagonista izango litzake gaur egungo Xerezade bat, ez bere bizia arriskuan dalako, baizik eta bere bizitza horrela izan dalako. Esan nahi dut, mundu erdian barrena ibili da, gauza asko ikusi ditu, gauza asko bizi izan ditu, gauza asko irakurri ditu, eta beak kontatu egiten du hori. Eta benetako Xerezade liburu hartan etzan mugitzen palaziotikan, eta mundu osoko historia kontatzen zituen. Hau da gusto alderantzizkoa. Hau mundu erdian mugitu da eta bere historiak kontatzen ditu. Horrek aitzakia ematen dit, zuk esan duzun bezala, historia asko kontatzeko danak daude besteekin kateatuta, eta beste ariketa bat egin dut literarioa, nun kontatu ditudan historia mordo bat, baina oso diferenteak. Hartzen duzu liburua eta parte batean ematen du novela dela erdi intriga, misterio, poliziakoa. Beste tarte batean dago abenturazko historia mordo bat, beste batean dago amodio, erdi romantiko, erdi romantzeekin lotutako historia bat. Gero badago, Euskal Herrira iristen ari den neurrian hemengo egoeraren kritika zorrotz bat, azken urteak nolakoak izan dien, nola dan gaurko egoera, orduan ikuspegi soziologiko eta politiko bat dago, eta hori guzti hori, hasieran esan dut hau dela fikzioa, da novela bat. Ez da teorizazio filosofiko bat, historiko bat, dana da historiokin, fikzioarekin lotutako arila. Zure beste horretan dauden elementuak ere ipinituzu novela honetan, edo beste zerbait guztiz desberdina egin duzu honetan? Bueno, egilea ni naiz liburu guztietan, orduan zerbait antzekoa edo egongo da, ez? Hemen gauza diferenteak izan dira alde batetik egin detela apostu bat historiak kontatzeko errebindikazio hori, ez? Azken finean idazleok historia kontatzen ditugu, eta nire gogoan izan dut Graham Greene edo Hemingway edo Somerset Maugham olako idazle handiak historia kontatzen zituzten, ez? Orduan esan dut, bueno, nik hemen kontatuko dut historia mordo bat, orduan da fikzioaren historia kontatzen aldeko errebindikazio bat. Agian beste aurreko liburuetan ez zeonaen beste horrelakorik, ez? Eta gero, bigarrena izan da, nola esan, protagonistanik apustu txikiak egiten dizkiot, erronkak jartzen dizkiot nire buruari, protagonista da emakume bat. Bistan da ni ez naizela emakumea, ez da orduan idazleok askotan halako ariketa ausartak egiten ditugu, esan dut, bueno, egingo den novela bat, protagonista emakume bat izango da, hasieratik bukaeraraino, ia nola ateratzen naizen erronka honetatik, ea lortzen deten, ea zer gertatzen den. Orduan alde horretatik, erronka jarri dizkiot nire buruari eta gustu aritu naiz esperimentu horiekin. Kontatu duguzun guztia ikusita, zin esango zenuke dela novelaren gai nagusia edo gai nagusiak? Bai, bueno, lehena esan dut pixkat hau da poliedrikoa, ez da gai bakar bat, ez gai asko ikutu ditut, bai ukitu politikoa, ukitu soziologikoa, ohituran ukitua, nola bizi garan, nola dagoen egoera Euskal Herrian, ez da gai bat, hemen novela hontan tratatuko dut emakumearen zapalkuntza, nola emakumeak dauden gaur egun zapalduta, edo nola munduan dagoen, gure giroan dagoen injustizia, o pobrezia, ez. Aurpegi asko ditu, poliedrikoa da, eta gai asko jorratzen ditut,
Eta orduan alde hortatik ez duk esango novela hontako gaia hau da, ez. Gai asko daude, sakonago edo arinago tratatuta. Novela hau idazteko bideiaren bat egin duzu inspiratzeko, ez dakit Jamaikara edo Australiatara? Bueno, nik normalean asko viajatzen dut, gustatzen zaidan eta hemen ibiltzea, eta hemen azaltzen dien leku asko ezagutu ditut aldez aurretik, eta niri hori gustatzen zait pixkat novelaren preparazioa alde ona dugu, nire kasuan behintzat idazleo, ze idaztea zudakizu oso ofizio bakartia da, ordu asko sartu behar dituzu zure etxean bakarrik. Orduan, nire gustatzen zait aldez aurretik prestatzea ondo, baina leku eta junda han pixkat egon, giroa ezagutu, eta orduan esango genuke idatzi baino lehen hartutako oporrak izaten direla, ez? Orduan saiatzen naiz leku bat aipatzen detenean, gustatzen zait leku hori ondo ezagutzea, bai. Oso ondo. Novelan esperientzia edo anedota pertsonalen bat ipini duzu hor tarteka ezkutatuta? Bai, asko. Nik uste idazleok liburu bat idazten dugunean erdia izaten da guk asmatutakoa, eta beste erdia izaten da guk ikusitakoa, guk irakurritakoa beste nonbait, guri kontatu dizkiguten gauzak, guri gertatutakoak, orduan anekdota asko eta historio asko, naiz eta protagonista emakumea izan, niri gertatutakoak dira. Ikusiko dugu zein den fikzio eta zein ez, asmatzen ditugun. Hori da. 3 urte pasa dituzu novela hau idazteko, denboratxoa izan duzu. Desente, bai. Orduan esan dezakezu patxadaz idaztea gustatzen zaizula? Bai, hori alde batetik, olako novelak egitea bere denbora eskatzen du, patxadaz prestatu behar da, patxadaz idatzi behar da, baina dena dela aldi berean, hau da proiektu nagusia, ez da esan dezagun, baina aldi berean beste gauza batzuk ere egiten dituzu. Nik normalean aurrentzako eta helduentzako idazten dut, gaztentzako ere bai beste novela bat. Tartean, 3 urte hauetan, gaztentzako novela bat atera dut. Gero indete Bernardo Atxagak eta biok atera dugu guain dela urte bete eskaz Pio Barojari buruzko liburu bat, hor dago deitzen dana, hor dago, euskeraz eta gazteleraz dagoelako. Eta tartean egiten dituten beste gauza hitzaldiak eman, gero taller literarioak edo literatur lantegiak ere ematen ditut. Orduan, ideia nagusia daukazu fokalizatuta novela hontan, ez? 3 urte, baina tarteka beste gauza batzuk ere egiten dituzu, nire kasuan behintzat bai. Normalean, esaldi pare bat edo paraforen bat idaztea gustatzen zaizu edo horri puskatxo bat? Bueno, ni nahiko obsesiboa naiz horrekin, ni egun guztian hau bueltaka honekin oharrak hartzen, apunteak hartzen, naiz eta egun batian ez idatzi ezer haizea pentsatzen atzo ze idatzi zendun, hori nola aldatu, zaizu personaje hau hemen kokatu dut, baina kenduko banu eta beste kapitulotan jarri iztakize, egunero zaude horrekin bueltaka, ez? Niri normalean gustatzen zait egunero zertxo baiti idaztea, eta ez baldin idatzi bezperan edo aurrean egindakoak errepasatu, aldatu, pensatu beste aukerak, beti gaude bueltaka horrekin, ez dugu deskansatzen, ni behintzat ez. Bai, azaldu duzun nola tartean, proiektuak ere izan dituzun, novela hau idazten ari zinen bitartean, orain ja novela idatzita daukazu, aurkeztu duzu, ja liburutegitan dago. Beste proiekturen badaukazu tartean edo orain deskantzatzea pentsatzen? Oaintze bertan, oian deskonpresio fase batea jatzetzea, bagizu lurra ikutxu, eta zaude guain ez daukat bakarrik liburua aurkeztu, han hemen hotxe egiten diate juteko hitz egitea edo hitzalde bat edo beste ematea, jute naiz, baina oaintze bertan, inberduzu ni behintzat denbora bat behar dut, deskompresio hori egiteko eta buruan euskan honi buruzko apunte guztiak kentzeko, alde batea uzteko, dana ustu eta berriz hasiko. Ez dakitu handikan noiz hasiko naizen, ez daukate zer buruan, batean etorriko dan, beti hartzen duzu apunteak, dauzkat kuadernoak beteta apunteekin, baina handik ez daukate zer buruan. Ja, pixka eta amaitzeko, etorkizunari begira eta zure karrerako liburu guztiak aztertuta, badago estilo edo generoen bat
daukazuna, hor buruan esan denzuna, kontxo, igual honelako liburu bat egin nahiko nuke, ez dakit, misteriozko bat, fikzio, fantasia, edo... Bueno, beti nago pentsatzen eta apunte asko dauzkat, ia noiz hasiko nahi zen nolabaiteko memoria moduko liburu bat, hemen gauza asko gertatu dira, urte asko pasa dira, hasi ginen ja gu behintzat gure belaunaldikoak hasi ginen ja 40 urte edo gehiago pasa dira idazten hasi ginenetik, gauza asko pasa dira, orduan ia hasiko oten naizen edo memoria liburu bat, erdi autobiografikoa edo erabat autobiografikoa idazten, apunteak eta badauzkat ez, baina beti besatzen, oandikan gazteatzea, besatzen dut, nire buruari izaten dira, oande gaztea aiz, eta utzi proiekturi ez dakit 5 urte barruako edo hor nabil, baina oandikan ez dakit ez daukez seguru ez dara erabakita. Bueno, denborak ikusiko du baina nola proiektu honek martxan jartzen den edo ez, baina bueno. Bai, ikusiko dugu, bai, denborak esango du. Baina, Jose Mari, mila esker etortzeagatik eta gure etortzeagatik eta zorte hon liburu honekin. Eskerrik asko zuei deitzeagatik eta ondo segi, eskerrik asko. Mila esker. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik eta orain, esan bezala, musika on programarekin utziko zaituztegu kontzertu bat disfrutatzeko. Mila esker. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.